Eskoleri osoan, beraz, 250 herrietan jokatu da hirugarren Euskal Herri txapelketa hau. Egan nahi du 2200 bikote parte hartu dutela, beraz, 4.000 eta 400 jokalari. Hogeitarazten dut 2009an 1.120 zirela, 2010an 1.800 eta aurten beraz 2.200 bikote. 250 herrietan jokatu da hirugarren Euskal Herri txapelketa hau. Egan nahi du 2.200 bikote parte hartu dutela, beraz 4.000 eta 400 jokalari. Hogeitarazten dut 2009an 1.120 zirela, 2010an 1.800 eta aurten beraz 2.200 bikote. Orotara Euskal Herrian 300 bikote parte hartu dute. Nazarro garaian parte hartzea nahiko ona izan da. Eta izango dugu datuak emango ditugu. 70 herritan jokatu da, 105 toki edo lokaletan. Esan dugun bezala, parte hartzea ona izan da, 300 bikotekoa, 1.400 pertsona. Eta antolakuntzan 300 pertsonak aritu dira. Eta gero zan ere, herrialdeko kanporaketa 135 bikoterekin antolatu dute. Eta izanen da, otsailaren 19an, Arrano elkartean eta baita Iruñazarra Sagardotegian. Gipuzkoan aurten xente egin dugu eta iritsigea 857 bikote izatea. Eta banatuta 70 herritan eta 74 lekutan kontuan izanik herri handietan batzuetan batean edo bitan jokatu dela. Datu gehiago 150 pertsona ibili gea antolakuntzan eta 857 bikote izatea salto kualitatibo fuerte bajo dugu, zer egiaz baginen 600 bat edo eta aurten 200 gehiago izatea Gipuzkoan asko da. Kontuan izan, oraindik ere eskualde osoak bat edo bideintzat ia gutxian gelditu direla eta heldu den urtean edo ondorengo urteetan landuko ditugu eta pentsatzen dugu 1000 bikotetik gora pasa gaitezkeela epe motzean. Datu bezala, otsailaren Gipuzkoako finala izango da otsailaren 26an, larunbata, arratsaldeko 3etan, seguran Baratze pilotparekuan. Eta arratsako 3etatik aurrea. 117 bikote sailkatu dira, final hortarako. Eta, antolakuntza ustez txukuna daukagu egina eta jendea lasai etorri behila, tragoak ere tartean izango dira eta ongi pasatuko dugu. Bizkaiko datu zehatzik ez dugu tamalez, zeren apur bat atzeratuta dabiltza antolakuntzan eta heldu den datorren asteburuan ere, oraindik hainbat herritan jokatuko denez, oraindik ez dakigu datu zehatzik ez daukagu. Hala eta guztiz, 200 bat bikote izatea espero da, eta, urtez urte, poliki hobetzen ari dira, baina, ze mejoratu badute oraindik. Arabako datuak, 20 herritan jokatu da, eta 30 tokietan. Partartzailearen inguruan 170 bikote parte hartu dute, hau da 340 pertsona. Herrialdeko kanporaketa 32 bikotekin antolatuko dugu, eta otsailaren 19an, larunbata, Lauretatik aurrera, Kuserri tabernan kanpezuko herrian, Arabako mendialdean.